A ver. Hore. Bito, ikusi. Ue. Hau da gure azkeneko esperientzia. Bueno, berez pantailo hontan ikusteko modukoa da, baina ja desmontatzen egia. Baina lasai, ze zuentzako baite bertsio bat indegu zuek ikusi ahal izateko. Baina kontuan eduki gauza bat, bideo hau da ikusteko talde bezala, beraz, hartu 2-3 lagun eta ikusi. Ja, ulertuko ez dute zein den dinamika, beraz, jarri lasai eta disfruta. Edo, bueno, ina ez dute. Buenas tardes. Hoy, el 20 de abril de 2002, el Partido Popular ha conseguido legalizar la pena de muerte en España y, por ende, en las Vascongadas. Esto no es solo una victoria política, es una victoria para el pueblo. Ahora, todos esos terroristas, violadores, ladrones, les daremos su merecido. Muchas gracias. Les daremos su merecido. Hoiek izan dira Jose Luis Iñarritu PPko zinegotziaren hitzak. Gaur, heriotzaren zigorren legea onartu den egunen. Astea hasi berri dugu eta dagoeneko badaukagun notizia potolo horietako bat. Gaur arratsaldeko prentsaurrekoan Jose Luis Iñarritu PPko zinegotziak adierazi du heriotza zigorra onartua izan dela. Jacques Chirac ou Jean-Marie Le Pen, les résultats dans quelques jours. सर्वे में देश की जनता ने जी न्यूज को देश का सबसे भरोसेमंद हिंदी न्यूज चैनल माना है। हमारी कोशिश रही है कि जी न्यूज पर खबरें दिखाने के अलावा Duela batzuk eman du Jose Luis Iñarritu PPko zinegotziak heriotza zigorra lege organikoa onartu izan delaren berri. Hemendik aurrera, epaile edo epaimahai herriko batek botere hori aurrera eramateko aukera izango du. Euskal Herriaren historioan lehenengo aldiz epaimahai herrikoi batek heriotza zigorraren alde edo kontra bozkatuko du. Dagoeneko urte erdi pasada Amadeo Etxaniz onkologa atxilotu zutenetik. Un asesino merece ser castigado con pena máxima. En este caso, el Estado estará haciendo lo correcto. Fiskali eta defentsek aurkeztu dituzte froga guztiak, eta orain epaimahai herrikoiaren txanda da erruduna den ala ez aukeratzeko. podría decir unánimemente compartido por los Estados miembros. ¿Vamos a perder libertades en esas reformas? Absoluto, por Dios, al contrario, lo que vamos es a ganar seguridad. Behon deizula herritar agurgarri hori. 2002ko heriotza zigorraren lege organikoaren baitan, gaurkoan zuritukatu zaizu justiziaren alde egitea. Hori bai zortea, baina hasi aurretik, ona hemen jakin beharreko ohar batzuk. Salatua erruduna den ala ez aukeratzeko, epaiketan aurkeztutako frogak alaraziko dizkizuegu. Ondoren, frogak oso ondo aztertu ostean, bozkaketaren txanda da. Epaimahaikide guztiek berdin bozkatu beharra daukate deliberazio batetara heltzeko. Pausu hauek guztiak jarraitu eta kontuan hartu. Ondorio bat ateratzea zuen kontu geratzen da. Zorte on!
errepikatu ezazu egun hauetan esandakoa. Hasiera batean gure harremana profesional zen. Gaixotasunak suposatzen zituen medikamenduak ematen izkion. Hilabetea pasata, noizean behin, elkartzen hasi ginen eta inoiz harremanak izan ditugu, baina hori bakarrik. Gure artekoa abentura bat soilik izan da, asko damutzen dudan zerbait. Baina nik ez diot sekula tratu txarrik eman neska horri. Ez nuen sekula bortxatu. Ez dut nik hil. Ez dut arekin deskribatzen duten harremanik. Dena bukatzen dut. Haren egoeraz baliatu nintzela diote. Eta hori ez da egia. Garazi momentu zailak pasatzen ari zen. Bere gaixotasunak asko kontsumitzen zion, eta txerri zikin hau berataz aprobetxatu da. Bere etxeran indan bakoitzean ubeldurak ikusten izkion gorputzean zehar. Horiengatik galdetzen nion bakoitzean gai aldatzen zuen. Erizana zenez berak horrelakoak izaten normala zela esaten zigun. Baina nik badakit gizon honek gauza asko egin zituela nire alabarekin. Inoiz komentatu zizun Amadeo jipoitu egiten zuela? Hitz horiekin ez, baina gauzak eskutatzen zizkidan. Askotan ekidin hau. Mesedez eskatzen zidan gure planak beste egun baterako ustea, ia negarrez. Bere ahotsan igarri zitekeen ez zituela esplikazio askorik eman nahi. Eta nola igarri zenuen Garazi azkeneko egunetan? Azkenengo egunetan ia ez genuen kontakturik izan. Beno, hasta azken horretan soilik, baina bere dei bat izan nuen, eta ez nuen garaizatu. Etxera bueltatzerakoan deitu nion, baina ez zidan erantzuten. Bere etxera hurbiltzea pentsatu nuen, baina azken bolan pizka bat azarre zegoen irekin. Orduan gaualdean deitu zian, baina arraro somatu nuen. Oso urduri zegoen. Ez nion nia ulertzen, lasaitzeko eskatu nion, baina zinezkoa zen. Orduan momentu batean izindu egin zen, eta ez dut ondo gogoratzen zer esan zidan. Dakidan bakarra da ama arriskoan nago esan zidala. Zer gertatu zen momentu hortan? Kotxe hartu eta bere etxera abiatu nintzen. Lurrean botata aurkitu nuen. Hilda zegoen. Garaziren zera gertatu zenana ni etxean nengoen. Egun horretan lanetik irten eta etxela jo nintzen. Ez dut ezer arrarorik gogoratzen. Bakarrik egon nintzen, telebista ikusi nuen eta gero lotara jo nintzen. Ez nintzen atera inora, ez nintzen tabernera joan, ez da beste inorarez. Zu lasai egon, hemen ez dago ez erantzun ez honik, ez txarrik, bakarrik kalderatzu gengo izkizot. Egun hortan zureita etxean egon zen? Ez, ni eskolatik eritzen nintzen eta zegoen inor ere ez. Etxean. Ni betiko bezala, peskaldu egin nuen, karrik, eta hauer arte nire logelan gerditzen nintzen.
Eta zu eratu baino lehenago ezen etxe iritsi. Ez, ni bera sartu eta esen heldu. Eta goizaldean esnatu zinen soinuren baten gatik edo? Bai, txixitxera, esnatu nintzen. Ta, ere logilatik pasan nintzen, pero ez nion ikusi. Orduan argi esan dezakezu gau hortan zure aita ez zegoela etxean. Bai, ni ez nion ikusi. Eskerrik asko, hori zen dena. Heriotza. Heriotza da ziur gertatuko den gauza bakarra. Deno dakigu iritsiko zaigula, baina ia inork ez daki noiz, ez da nola, edo agian bai. Mendetan zehar gizakia heriotza saltzen, justifikatzen eta baita administratzen ere saiatu da. Justiziaren izenean, ordenaren izenean, guztion ongia eta arriskuaren izenean. Eta orain, utzi da zuek galdera deseroso bat egiten. Zer gertatzen da, gizarte batek erabakitzen duenean heriotzari begietara begiratzea eta protagonista bihurtzea. Historiaren eta polemikaren pisuaren azpian, lurperatu eta 7 urtera, askok ezinezkotzat jotzen zuten erabakia hartu du gobernuak. Heriotza zigorraren itzulera. Zergatik orain? Zergatik hemen? Eta zergatik kasu? Eta ze kuriosoa, heriotza zigorraren alde dagoen norbait, heriotza zigorrera kondenatua egon daitekela mendi gutxira. Gaur gauean, Amadeo Etxanizi buruz hitz egingo dizuegu. Izen hau, azken aldian indarrez entzuten ari da epaitegietan, redakzioetan eta ahopeko elkarrizketetan. Ikertzailerik zaiena ere, izutzen duten gertakari batzuengatik zigorrik handiena ezarri dioten gizona. Hilketa, bortxaketa, tratu txarrak eta abusu jarraitu. Biktima, 20 urteko neska bat. Leusemiak jota. Sorgarria. Ikusezina askorentzat. Gaur gauean, hemen, ezkutuan saioan, ez gatoz gertaera bat kontatzera soilik. Erabaki horren atzean, zer dagoen galdetzera gatoz. Zer dioen gutaz. Gizarte gisa. Argazki hauek harretaz begiratzen nahi dut. Eta esan iezadazue, ez ote duzuen ezer arrarorik sumatzen. Badirudi, ez datozela bat forentxek esaten ibidienarekin. Eta utzi ezadazue orain ofizialki inork aintzat hartzen ez duen hipotesi bat planteatzen. Amadeo Etxaniz ez bazuten ausaz aukeratu. Teoria horren arabera, krimenak edo behintzat iritzi publikoari aurkeztu zitezkeen frogak, zerbaiten justifikaziorako balioko lukete. Heriotza zigorraren berrezarpena justifikatzeko hain zuzen ere. Saio honetan, beti esaten dizuegun bezala, ez ezazue sinistu kontatzen dizuegun guztia, baina ez ezazue dena baztertu. Izan ere, batzuetan egia ez da eskutatzen gertatu den horretan, baizik eta kontakizunean bertan. Bai, bueno, egia da, dibortzia eskatu nion. Azken bolan ia ez ninduen begiratzen, eta nik banekien beste emakume bat ikusten zuela. Baina nahiago nuen gure arteko mantendu, gure semearen gatik batez ere. Bai, egia da liskarra izan genuela. Oraingo honetan asuntoa pizkat gehiago berotu zen. Bai, neska hori hil zuten, hil zen egunean Amadeo berandu heldu zen etxera. Beste gau batzuetan bezala Moskor heldu zen tabernatik, suposatzen dut. En el bar no estuvo. Esa noche, desde luego, no.
Además la recuerdo porque ese día mi mujer había sacado entradas para ir a un concierto y cerré antes. Más que nada por eso. Ya te digo, aquel día no pasó por allí. Sí, bueno, de normal es un tipo reservado. Pero se suele sentar ahí con unos cuantos. Ya te digo, conmigo desde luego no ha tenido nunca ningún problema. ¿Qué bebe? Bueno, a ver, la pregunta también no. Pues de normal suele pedir lo típico. Unas cañas o un par de vinos. Bueno, y de vez en cuando whisky. Pero solo si es JB. Eso sí que me sorprende, porque no suele querer otro. Buenas tardes. Tras 2 meses de aprobar la nueva ley de la pena de muerte, podemos decir que funciona, y eficientemente. Tenemos previsto que para diciembre la tasa de criminalidad baje hasta un 60%. José Luis, ¿qué opina sobre la condena a Amadeo Echaniz? ¿Cuál es el problema? Es el primer condenado a muerte en Euskadi que está afiliado a su partido. ¿No le hace dudar sobre la nueva ley? Yo lo digo y lo seguiré diciendo. La pena de muerte funciona en este país. A mí me da igual que sea del PP, de HB o mi madre. Adi, erabaki bat hartzeko unea iritsi da. Kontuan eduki denek iritzi berdin batera iritsi behar zaretela. Bestela, estatuak erabakiko du zer egin Amadeoren etorkizunarekin. Zorte on eta mila esker!